zuk aukeratzen duzu. Barainain auditorioa. 10 € sakarrontzira botako altzenuke. Balzenekien 18 urte baino gehiagoko nafartar bakoitzak 10 € duela tu eliges tu decides kanpainarako, fitxabete eta emaiguzu. Eman zure botoa gure proiektuari. 50/218 proiektua. Tu eliges tu decides. Barainain auditorioa. Amets egin. Eskerrik asko zure botoagatik. Gogoratu, zure botoa eman. Elkarrekin kulturaren alde. Kolore hartu. Barainain auditorioa.